Decoraciones Moon. Atxeden eta dekorazio ekipoen xehekako salmenta. Printze zoriontsua, 4. kapitulua. Printze zoriontsuak espatan zeukan errubi handia hartu eta emakumearen pitarearen ondoan utzi zuen. Biharamunean, honela esan zion enarak printzari. Egiptora noa gaur gauean, lagunak zain dauzkat eta bigarren urjauzira joango dira egan. Baina enaratxo, mutil gazte bat bizi da hango ganbara hartan. Komedia bat amaitu nahian dabil. Baina gizajoak ezin du idazten jarraitu. Gozez eta hotzez hiltzena ari da. Egizu gauza bat, hartu nire zafirozko begietako bat eta eraman iezaiozu. Begia saldu eta janaria eta egurra erosi ahalko du. Baina ezin duteri egin, egizu mesedez. Enarak onartu egin zituen printzearen nahiak eta gazteari zafiroa eraman zion. Hurrengo goizean, enara printzari agur esatera joan zen.